Ba, hoxe, harreman bat, ume bat, besarkada bat behar dun, eta jen laguntzakin, ba, bilatzen duen indarra, ba, bea izateko besarkadak ematen dituna, ez? Nik uste pixkatu kontatzela, bai testukin eta bai irudikin. Eta gero, ba, testuk erabantzaitzake bide berri batzutatik, eta irudiek baita. Eta nik uste dira album ilustratu batek eskaintzen duen gauzik interesgarrienetakoa, ez? Oso libre uste zaitula, ba, irakurketa berrik sortzeko.